Guzti. Eta Argisek ikasbide batzuk jaso behar izan zituen. Erakutsiko digun horren jabea hemen, Argiz ez! Oso ondo, lastan du txakurra. Bale, alertu zen. Eta Gasteizen, gaur ere Iñakik eskolak emango ditu, baina txapeldun trebatze klubetik kanpo. Gaur gainera, ezagutzen ez ditugun txakurrekin arituko da. Gasteizko bikote honek txakur txuri polit bat du Golden Retriever arrazakoa. Lurrek obedientzia eskola batzuk hartu zituen, baina Unai eta Ixonek kezkatuta daude. Txakurrak dena ahaztu duela dirudi, ez baitu kasu gehiagirik egiten. Ustaritzek ere gauza berriak irakatsi nahi dizkio bere Doberman gorri politari. Kaixo ira. Kaixo, zer moduz? Zer paseo bat ematen? Bai. Zer moduz lur? Ba, ondo. Ba, batxutan da pizkat. Eta baina, bueno. Ta ira? Egiten kasu. Ira ondo lasai ere, baina, bueno, Doberman bat denez, nahi dut adendiko ituratu jendeekin hobeto ibiltzera eta pizka lasaitzeko eta bestela oso ondo, oso lasaia eta. Bau lasaia dirudi, baina kontrakoa. Eixo, Iñaki. Apa, zer moduz? Ondo. Otsi txakurra. Kaixo, Lur, zer moduz, ondo? Ziko gara, eziketan, bale? Badakizu, Lur, ondo portatu eta Iñakiri kasuekin mesedez. Hemen, oso ondo, Lur. Txakurra badator, urrunduko lez eta tiroi bat emango diot. Hemen, bale, eta hemen lastanduko dut, nire alboan. Oso ondo, Lur. Urrundu eta tiroi bat. Hemen, Lur, hemen. Oso ondo, Lur. Baina nire alboan beti lastanduko dut, bale? Lur eseri, ez bada esertzen, eskuakin bera. Eta esertzen denean, orain bai, zorion du. Oso ondo, Lur. Mekanika oso erraza da, da. Izena, agindua, eta ez badoa tiroia. Galditzen naizenean, beti eseri behar da. Ez bada sartzen, nik eseriko dut. Lur, hemen. Oso, ondo eman, bale? Eta zoro alboan, zorion du. Eseri txakurra. Bale. Izena eta agindua. Gogoratu, Unai, beti izena eta agindua lehenengo. Zeri, Lur? Bale, orain zorion du. Ariketa ondo egiten duenean, zorion duku duzu txakurra, bale? Bale. Hasiko gara orain ustarekin. Venga, zure txanda da, usta. Ira, ona. Ona, ira. Aurreratzen bada, badakizu. Bai. Hori, suabe. Ona, ira. Ira, eseri. Sensibilitate handia dauka txakurago, osea, kontuz, Vale. Ira, ona. Ira oso txakurrona da, baina ustaritzek gauza berriak irakatsi nahi dizkio. Eta eseri, usta. Ira, eseri. Oso ondo, zorion ira. du hor, eta berriro. Oso ondo. Izena eta agindua. Ira, ona. Dobermanak oso oldarkorrak direla uste du jendeak, baina Ira oso txakurrotzana eta maitakorra da. Ondo da, bile, etorri honuntz. Orain lurrekin egingo duena da bitxakurrekin batera ariketa batzuk, bale? Jabearen autoritatea erreforzatuko dugu. Han bertan utzi, eseri txakurrak. Ira, geldi, Oraingo ariketan, jabeek txakurren artean pasatu behar dute, eta txakurrak ezin dira mugitu dauden lekutik. Horrela, txakurrek ikasten dute ezin direla distraitu jabeek geldirik egoteko eskatzen dietenean. Venga, pazientzia pizkat. Ez ikutu txakurra, izan ebe. Eseri eta kitxo. Venga, etorri. Ariketa ondo egin dute, Azkenengo ariketa egingo du orain. Beste ariketa honekin, txakurrak ikasten du bere jabearen ahotsari bakarrik egin behar diola kasu. Zer moduz egingo ote dute Lurrek eta Irak? Ditu txakurra orain? Lur hemen. Ondo, Ira jarri lekuan. Ai, Ira, geldirik geratu behar duzu ustaritzek deitu arte. Geldik. Dituzuk, usta? Ira, ona. Ondo, Ira. Ditu txakurra, usta? Ira, ona. Oso ondo, ustaritzek Ira deitu eta bera bakarrik etorri da. Ondo txakurrak. Lur bere lekuan geratu da. Bueno, ariketak nahiko ondo egin dute, Bai. Nik uste dut nahiko ondo egin dutela. Bale? Ba, bagoaz. Venga, goazen. Venga, Ira.